Zer aprobetxatzen dute? Elkarren kontra ipintzea eta haiei pakean ustea. Begira zenbat gauzatan ari garen hori egiten. Ez da hezkuntzan bakarrik. Da, menpekotasuna izugarrizko neurriraino pandemiarekin ikasi dugu. Konturatzeko moduan, Kontxo. Zer da gertatzen ari dena? Ezin dugu gutxiestu estatua daukaten indarra. Eta lortzen ari dira, eta ikusten da oraingo gerrarekin ere, globalizaziorako indarra zenbaterainoa den. Ez gaitezen despistatu, geuretik egin, eta da, norbere buru jabetzatik autosufizientea jendea egitea. Eta estatuak, hezkuntza ipini zutenean estatu modernoa zen, irakasleak gobernuen esanetara, eta daude, laboralki ere, astuta badago ere, da bestela argitu, konbenioak nola negoziatzen diren eta non sinatzen diren. Autonomia erkidegokoak ere. Ordu kopuruak nola dauden. Ia 600 ordu, o 700 ordu gehiago, 600 ordu gehiago sartzen ditugu ikastoletako irakasleak eta programa berdina batzuek 600 ordu gutxiagorekin eman dezakete? Edo behartu ditzakete ordu gehiago sartzea? Ez daukatelako ahalmenik politikoak. Orduan, nik uste nola ze testu inguru ipini bertzaion politikoki eta kudeatzeko planteamenduetan da bar, eta erabakimen horien non dauden, eta gu oraindik gaude menpeko bi estatuen hankapean.